zara. Eskerrik asko. Kanariar Uhartetakoa zara, baina orain dela 2 urte, hemen Euskal Herrian, Portugaleten bizi zara, zehazki, 26 urte dituzu eta ernaiko kidea zara, ezta? Lehenik eta behin, deskribatu zure burua, hitz gutxirekin. Bueno, ni Kanariaseko normal pertsona bat, etorri nintzen Euskal Herriara ikastera, eta ni uste dut pertsona normala naiz, baina, claro, Euskal Herrian nago, baina Kanariasekoa naiz. Orduan, hau da, desberdina bestela, pertsona normala da. Esan dugu, ernai militatzen duzula, noiz eta nola hasi zinen? Ni hasi nintzen, etorri, momentu etorri, baino 2 hilabete gero, ni hasi nintzen Zastrakan, Portugaletiko gaztetxean, eta ni ezagutzen dut beste ernaikide. Eta, bueno, ni proiektu hori daukat etorri baino lehen, orduan oso erreza zen. Nigatik sortu behar gara herri bat, herri euskaldun, herri sozialista, eta ernai da gazte antolakuntza. Eta zure kasuan, zen militantea nondik datorkizu? Askotan familiaren gandik izaten da, lagunen gandik, ingurukoen gandik, zure kasuan? Claro, justo ni Lanzaroteko naiz. Lanzarote ez da leku militantzia, ni momentu etorri nintzen, hori ni ezagutzen dut militantzia modua. Eta nigatik gauza berezi eta gauza ona. Orduan, pues hori, poliki-poliki, ni lehen ez dakit nola militantzia funtzionatzen du, orduan gauza desberdina, gauza zaila lehen, baina bueno, poliki-poliki eta laguntzarekin ondo. Gazteen papera, gazteek egiten duten lana, beti idanik oso garrantzitsua izan da, edozein militantziaren esparruan, eta bueno, gurean bereziki esan dezakegu, ernairen lana, kasu honetan, nola ikusten duzu gaur egun gazteek horretan egiten duten lana? Yo creo, soy bastante pesimista en el papel de los jóvenes hoy en día, ¿no? Sufrimos una normalización hoy en día a raíz del auge de las redes sociales, de medios de comunicación, pues eso, más independientes, pero bueno, con YouTube, con esas cosas. Y entonces el papel de los jóvenes hoy en día en Euskal Herria está completamente normalizado, se está perdiendo mucha identidad nacional y entonces creo que ahí el papel de Ernai, el papel de los jóvenes es claro, es formar una alternativa, dejar claro qué país somos, por qué queremos ser un país y sobre todo por eso, ofrecer otros espacios. Sacar del modelo capitalista consumista al que nos deriva la sociedad y que nosotros como jóvenes hemos nacido ya en ese modelo, las generaciones anteriores pues nacieron en otro tipo de modelo, entonces creo que el papel de Ernai y del movimiento juvenil en este momento es indispensable. Gazteleraz erantzutea erabaki duzu oraingoan, baina horretik euskaraz oso ongi hitz egiten entzun dizugu, baina hain zuzen orain dela gutxi hasi zinen euskaraz ikasten. Konta iguzu, noiz eta nola, zergatik hasi zinen euskaraz ikasten? Ni hasi nintzen urria, 2023ko urrian, orain duela urte eta terdi bat, AECAM. Claro, ni hasi nintzen militantzia lehen euskaraz ikastea. Eta, sorry, ni uste dut Euskal Herrian izango dela herri euskalduna. Orduan gure paperra Euskal Herria kanpotik jendea etortzea, hizkuntza ikasi behar dugu, eta ni nahi dut. Orduan, pues hori, hasi nintzen Euskaltegian, AECA, bakarrik bi egun astean, eta pues orain nire 2. maila eta oso ondo, nik uste dut oso ondo noa eta oso pozik nago. Ze esan nahi dauka euskarak zuretzako? Nigatik euskaraz da hizkuntza berezi bat eta igual da pizka bat egoista, baina Euskal Herria kanpotik euskaraz da klabe bat izatea zure bizitza errezagoa. Integrazioa oso erreza da. Eta, joer, arro sentitzen zara, joer, ni beste hizkuntza ikasten ari naiz, eta denok, joer, eskerrak dira zu euskaraz ikasten zaude. Orduan, nigatik euskaraz da eje
gure proiektu barrua, eta ez dakit. Hemen Euskal Herrian askotan esan ohi da euskarak egiten gaituela herri. Zer iruditzen zaizu horrek? Bai, egia da, eta da klabe. Ni kazetaritza ikasten ari naiz eta modelo gazteleraz. Badago gela bat gazteleraz eta beste bat euskaraz. Eta ni ikusten dut desberdina. Gazteleraz ondoan da beste proiektu bat, beste inketudez, eta euskaraz da bidaia sortzea herri bat. Aipatu duzu kazetaritza ikasten ari zarela, zergatik aukeratu zenuen ikasketa hori? Ni txikitan kazetaritza izan nahi nuen, lehen borrokako mundua internazionala, reportero de guerra izan nahi nuen, baina orain aldatu du pizka bat. Orain hemen Euskal Herrian oso ondo nago, eta justo orain ikusi dut hitzaldi komunikazioa politika. Eta haiek daukate klabe. Behar du kazetaritza euskaraz eta Euskal Herrian propio, eta hau da klabe, herri egitea. Euskal Herrian kazetaritza eta euskaraz gainera balioan jartzen duzu. Gaur esan dugu kongresuan gaude, itxiera emango diogu gaur, eta etapa berri bat hasiko da, EH Bilduk etapa berri bat hasiko du hemendik aurrera. Nola ikusten duzu etorkizuna? Ni hori ikusi dut ona. Nik uste dut Euskal Herria Bildu viene haciendo un trabajo muy bueno, ¿no? de un tiempo hasta aquí, y creo que el futuro, en el modelo en el que estamos, que compartimos, ¿no? Que creo que tenemos que aprovechar para lograr las cosas que queremos, creo que el futuro está bien, que Euskal Herria Bildu está dando con la clave y que el futuro yo lo veo bastante bueno. Zer eskatuko zenioke etorkizun horri? Ez dakit, igual, hizkuntza gauzagatik behar dugu afianzatu, ahora que estamos viendo, ¿no? Sentencias judiciales en contra de nuestro modelo de idioma, reforzar nuestra línea con el euskera y no sé, y conformar alianzas para lograr un país lo más amplio posible y lo más pronto posible. Eta militantziarekin batera ongi pasatzeko tartea aukera ere bai beharrezkoa da, eta kongresu honek aukera hori eskaintzen digu hain zuzen. Zure kasuan nolako plana izaten ari zara atzokoan eta gaurkoan lagunekin etorri zara? Ni oso formala, etorri nintzen goize honetan, busaz, eta itzuliko dut, arratzaldean, 7:00, orduan formala. Ojala beste plana bat, baina ezin dut. Aipatu duzu hitzaldi batean dagoeneko egon zarela, geroago ekitaldian parte hartuko duzu. Bai, hori da. Ikusi dut komunikazioa politika, orain konferentzia, eta gero bazkari eta arratzaldea pasa, eta hori. Bale, utziko zaitugu ongi pasatzen, baina hori egin aurretik azkeneko galdera egin beharko dizut, eta bada honako pegatina, Euskal Herriko armarria duen pegatina, nori emanen zenioke kotxean jartzeko? Badakit, ni emango diot lagun bat, unibertsitatekoa, euskalduna da, gazteleraz ikasten dut, baina, poliki gure proiektua dauka. Ederki, mila esker Rubai, gurekin egoteagatik eta oso ongi pasa. Zuretzat, eskerrik asko.